Gernika Lumoko igeriketa gustuko dutenek udal igerilekuetan izango dute lehen luzez gozatzeko aukera ostegun honetatik aurrera. Hori bai, muga askorekin eta aldez aurretik hitzordua eskatuta kiroldegiko telefonoan, 946270045 telefonoan eta gutxienez 2 egun lehenago. Estalitako 2 igerilekuetan 8 lagunek ibili ahal izango dute igerian eta txapoteoan, udalaren hitzetan, bakoitza bere aldetik eta modu antolatuan. 2 kaletako bakoitzean pertsona bakarra egongo da, igerileku handian, gehi igerileku txikia, familia unitate baten kasuan izan ezik, ez baitu erabiltzaileen mugarik izango. Uretan gehienez ere, 30 minutu egin ahal izango dira, 2 igerilekuetan erabiltzaileen txandakatzea errazteko. Gainera, erabiltzaileek armairuak eta aldagelak erabili ahal izango dituzte. Ordutegia zelenetik ostiralera, 8 ordu batetara eta 5 gabeko 10 Larun batetan, 8 eguerdiko ordu batetara eta igande eta jaiegunetan itxita egongo da igerilekua. Eguerdian geldialdi egingo da garbitzaileek aldagelak, armairu eta komunak desinfektatu ditzaten. Irekiera honen aurretik kirol patronatuak hobekuntzak egin ditu igerilekuotan, kaleen lerroetako baldozak ordezkatuz eta azulejuak elkartuz.